Kumen, kortxosko zera, kortxoan birutia, bigune, orduen plastiko ipesan egon, hori biruta de plastiko bere badauei, bile geuzedeko zuz. Eta orduen kortxosko izeta zan, eta hori izeta zan, mugidu, eta azpizen imitze zotzezun, gomazko zera, empapadora, abusti ez etxeko. Eta hori zera txue eta kumia ondo. Kumak ze egurrezkoak izango ziren, ezta? Egurrezkoak bai, nik eukidot, neurie izenekoa bai ondino oraintzu erredot. Eta gero eukinuen zizkoa alan kapotatxu egaz, horrek minbrekoa. Eta hori izetan zan, kaderia gazera itxezotzezu. Balantzine aukitzea hon. Neukitzen otzon, akortan oson biotela amarillo loraduntxu batzuk ez, eukitzen otzon forrotxu eta goize kapotia bere bai, eta politxo, izeratxuek eta dana. Aldian izen narrek, horrek euste. Eta egurrezko izeten zana normalen etzen itzen zan, edo arotzari eskatuteakon, edo... Arotzak.